Be, gogoratu noski, gogoratzen dudala horrare atzako momentu hori. Alde batetik, nerruioen gatik zen, niretzat justo gokitu zitzaidan edo momentuan harrapatu ninduten hor bertan ba aurkezpen edo lanak egiteko fakunekin, hemen herriko lagun batekin ere. Eta orduan sentitu nuen presioa jendetza hori ikusita, ba niretzat lehen aldi izan hainbeste jenderen aurrean aurpegia ematea egokitzen zitzaidala eta hori horrek presioa sortu zidan. Eta gero beste aldetik egun horretaz asko gogoratzen dut, han geundela, bat dana etengabe improvisatzen egon behar ginen, ez? Egoera pizkat surrealista zan, kanpotik, Madriletik heltzen den albiste bat itxaroten zaude, baina milaka eta milaka pertsona daude eta orduan jendea ezin duzu bakarrik zai izan, ez? Animo. Eta zelan hurbiltzen zen jende pilo bat, niretzat gainera, jende referentea zena, ez? Ba, adibidez, ba, bertsolari ezagun asko, kulturgileak, musikariak, ez? Niretzat ba, famosoak edo zirenak. Eta hurbiltzen ziren, euren artea eskaintzeko gogoz, bakarrik egoera hori eta indar hori aurrera ateratzeko edo mantentzeko helburuarekin, ez? Eta hor sortu zen auzolana niretzat itzela zen. 2011an hori udalean sartzeak alde batetik ardura itzela, osea bapatean sentitu nuen igual nuena baino ardura gehiago, ez? Adibidez hemen getxon oposiziotik lan egiten genuen, baina ikusten nuen hainbeste jende zegoela hainbesteko ilusioz herrian proiektuarekin, ba presioa ikaragarria zala eta zuk gainean zeneukan ardura ikaragarria zala. Eta hori bai polita zen, ze maila berean jende askoren ilusioaren jarraitzen, ez dakite, arduradun edo sentitzen zara, baina beste aldetik sartzen zinen ara, ikusten zenituen korbata guztiak, 20 urtez erakunde batean, hain modu zurrunean lan egiten ibili den jendea, eta konturatzen zinen hori, ze zaila zen beste estilo bat sartzea. Erakundeak guzti zurrunak, herritik guzti zurrunak izan aldira, ez badago inor gogoratzen diena herritarrentzat lan egiten dutela. Eta orduan horrek kontzientziatzen zaitu eta esaten dizu, bueno, agian datozen urteetan nire lekua ez dagoengo erakundean, baina aktibatuta egotea ezinbestekoa da. Behintzat sinisten dugunok gizarte berri edo gizarte ezberdin bat nahi dugula Euskal Herri azke batean.